Haupa, ekipo, zer guzea. Bueno, aste honetan beste errezetatxo batekin atorkizue eta oraingoan kostilla errea izangoa. Baina beti bezala da, trikimailu txikitxo batekin. Beraz, hasiko gara. Hemen ikusten osagaiak dia errezeta honen lehenengo faseako behar ditugunak. Esandakoa, txerri kostilla, hemen kilo bat inguru izangoa, hemen dikan kalkulatzen di, pare bat pertsonako ose askokin edo 3 jan lezaketela. Batxuri hortz batzuk, bitipulina, piperra hutsu beltza, oregano pixkat eta azkaia. Gatza pixkat eta egosi ingo dugu bertan. Hasteko ingo duguna kostilla egosi eta kostilla egosteko lehenengo espeziatatikan pixka botako jo, ze zaporea emateko espeziak erregosin behar dira lehenengo, eta honekin goionak gure saldai edo kostilla egosteko saldai kriston zaporea eman. Lehendabiziko gauza, esan dakoa, pixka eta erregosi oli honek zaporea hartu dezan. Eta usaian abalitzu zuen momentu, tipulak gehitu. Gatza pixkat. Eta urez estali. Ikustezue, urez estali da honi eukiko du birakiten suabe, ordu bete, ordu eta erdi inguru. Honek gatu behar du, xamurra. Ikustezue, ordu eta erdi itxo pasa, hola xua irakiten, daun bezala, eta kostilla dauneko, hilda dago. Hau ingo duna guain, gio, laben erreko deun bandejan bertan ozten utzi. Ikustezue, hau ja jateko momentzan horitzeka, ino zozo xamar, ze egosita bakarrikan dago. Gio, hemen txutzi, besti gabe. Eta goin salda hau, ingo duna pixka gehiago reduzitu. Sua berrizek gora ingo jo, eta gero kolatuko deu, eta dazkaun barazkioi txikitu ditu. Ikustezue, kostilla dutza aukeu, hau guain ingo duna labea sartu, xamurra dago. Tengo duna labea 200 gradutan berotu, baino grillakin, goiko parteakin bakarrik. Guen ingo duna barbako estiloko saltsa bat, bakoitzan nahi dut bezala ikiakana. Hemen garrantzitsua dana hemen, daudela 2 koilaraka da, oliba olio, koilaraka bat ozpinakin. Azido pixkat beharko deu, eta hemen dakauna azafran pixkat, piperra hutsu gozoa, piperra hutsu pikantea eta erromeroa. 3-4 hauek, norbean guztua, nahi bat imazue zehozte xua egin, onta joko genuke, bale? Tomate prejitu pixkat, pikillo piper batzukin, dana txikitu eta horrekin busti. Eta hemen dakau, leno, kostilla egosteko erabile duen saltsa, puntu ontaino reduzitu dugu. Ikusitue, barazki danak desein indiala eta pure estiloko bat indeula, ez dut urmisakin pasa, bale? Hola edatu zaigu, reduzituta geho. Goentzengo deu, hau dena, nastu. Sandakoa, botako iteu lehenengo, gure 4 espeziak. Ikustezu, jarri koiarakatan, zek ikusteko ze kantidade nahizen gehitzen, kostilla kilo bat entzako gutxora bera. Hemen. Lima hola moztea dugu asko, ze errexago batako zaigutu dugu ikustezu, esiente, azido horrela hunduko dugu geho, pikantea fuertegi ez izaten. Guen ingo duna koiaraka zertxatu. Hemen dauzke, piper pare bat, gutxo gora bera, hauek ketutako die eta tomate prejitu pixkat gozotzeko nasketa. Eta azkenik, honek azkenen txerri gusto fuerte emango jo, pare bat kutxaraka. Ikuste du motz gatze gara, beste bat, honek izto mosai hona auketa. Listo, honei gatza pikin bat. Ikuste gatza pikin bat, bale? Eta, listo, honingo duna. Hau dana, kontu handiz.
gatza pixka bota, gainetikan. Gatza gutxi baitzeukan saldak, ikustezue, hartzeko pixkat. Eta, esortan, horrexen. Goiko partetikan botako dion, ez da, bueno, danetikan erreko deun. Saltsa danakin badurnatuko deun. Horrengo deun. Importantea, hoxe, pintzel bat baldin maukezu etxen, hobe, hau itxeko. Eta gero, ustezue, listo, goitik eta betik guztitxoen momentun, buelta eman, eta txukun, hola xen. Labea sartuko txeu, 200 gradutan, 10 bat minutu, gutxixo, 5 minutu eta 5 minuturo ingo duna, pixkat berriz busti, lagundu, ikuste dugu oso lehorra hola, busti, eta 15-20 bat minututan, doratua dakaunen jateko mogun izango gara. Ustez be, ahi da, pixkanaka, hau bustitzen sei behar deu, kolore pixkat hartu dezan. Eta, lagundu bai du. Beste 10 minutu zutziko deu. Boin. Eta ni uste, beste izango dut, uste zu, ze kolore hartu duen, puntu hontan, puntu hondiz, nire gabe. Bandeja, kanpo bateako. Eta hoen zeingo dugu? Atzen ikuste jutzen bi ogi hauek bandeja hontan jarriko ju kostilla eta gero laben indaitezen, kolore pixka hartzeko. Kostilla talda igarruko dugu. Samurra da, ustez ben nola erortze jantzatik. Kontu zerrega, bestela. Listo. Eta, ozten bitarten manipulatzeko, hogik. Kasu hontan, hola sartuko ditu pixka. Eta, hortxen. Kolore pixka hartzeko, beste gabe, hau ingo duguna, labea dakan temperaturakin. Barba sartu eta itzali. Eta fuera. Eta guain. Hemen. Ikustezue, hemen dakon trikimeno txikitxo hau, ingo duna, oso beroa da. Baina, fijau zaitezte, ezurra oso ikanak atzeala. Ingo du, oztutzen utziko du pixkat, eta ezurrak banaka-banaka atako izkigu. Ikustezue, hemen indetena, hola, banaka-banaka pasa, justo ezurran gainean, eta hauen kontu handiz, ingo dituena da, ezur guztik atea. Alik eta arai gutxin emoten, ikustezue bastante garbi atatzeiela. Eta bero-bero. Arratzen eniz. Hau golain behar da, berotan, oztutze aldin bada gortu ikea eta jazta aukera ikan, eta azkenekoa, hemen txen. Eta ikustezue, nola auken gure kostilla, ingo duna, honekin ingo duna ikusteko, beste aldea. Ikustezue, ze xamurra daun, ze delikatu daun, ze pinta duken. Ingo duna, zati handitxo bat. Moztuko dugu. Bia. Jugoso. Uitura dira. Eta ingo duna gara, enplatatu. Ogi atea dugu, ikustezue, pixka bustia hemen. Gure kostilla hartuko dugu. Ezurri gabetua. Lelotikan sobratu zaigun saltsa pixka botako jo, ez da onerreta, baina freskotasun puntu emango dugu. Hemen letxua eta tipula, pixka eta alineatuta, oliozko pixkatekin. Freskotasun puntu emango.
Fijatuko. Fijatu kamaran ze jugoso daun. Hau, bakitzu ezin barrak, ezta? Zuen baimenarekin da baimenik gabe. Kontuz, oso beroa atatzea da, baina harra da. Honegin, beste aste bete.